lehen ere esan dizuegu, eta zuetariko askok eta askok badakizue, gaur egun ezagutzen dugun eta arrakastarik eta edapenik gehien duen eskupilota honen eta gainerako espezialitaten jatorrian daude beste espezialitate zaharrago batzuk, gaur egun askoz ere indar txikiagoa dutenak, baina gaur ezagutzen dugun honen aintzindari diren jokoak eta hainbat lekutan dihardute hainbat pilotazalek joko horiei eutsi nahirik. Iaz bezala, Oiartzunen Txost elkarteko kideek antolatu zituzten jardunaldiak, erakusketa eta gero pilota partidak, pasaka, eskuz eta xisteraz, eta gero bote luzeko partidak ere bai, eta bastandarrekin leian aritu ziren eta izan zen bai zerekin gozatu. Gainera, eguraldiak ez zuen batere lagundu aurten ere, baina Txost elkartekoak ez ziren horregatik kikildu. Egunez ez gera laitu, lurtarrok goien sarregin baitu, eurik egozki giltzapean. Jaun orai lederle gorte naita, katez loturik egona baita. Oiartzunen bat bereziki, zen hemen mendikan asko jokatzen zen, 10 pilota zoro ezagutzen ditugu, katalogatuak eta dokumentatuak dauzkagu, eta agian importantena plaza bea. Oiartzuarrentzako pilota zoroak eta ja historia dira, astuta daude. Euskal Herrian orokorrian ere nahiko asturik dago bote luzea. Nahiz eta Europan mantendu duten eta jarraitzen duten jokatzen eta baita Ameriketan ere. Gure asmoa da bote luzea berreskuratzea. Hemen badauzkagu eskupilotariak eta badaukagu afizioa, gaztiak ere nahiko bultzatzaile jarri zaizkigu eta hortan egia. Horatu inberdi gehiago, txutzeko. Eman! Balta! Kampuan! Jokua! Gaurko eskerpaetako jokoen aintzindari daia, baina ez daude galduak. Zorionez ez dira galdu. Gertatzen dena, prentsan eta ez dela saltzen eta jendeak ez ditula ezagutzen. Orduan, gure asmoa baita ere izan du da ez bakarrik berreskuratzea baizik eta baita ere erakustea jendeei bizirik daudela. Oiartzungo Txost elkarteko kideak ez dabiltza suerteko. Iaz euriten ondorioz bertan behera utzi behar izan zuten joko zuzenen inguruko egitarau osoa, baina aurten euriak euri osatu ahal izan dute. Boteluzean hori bai, beheko plazan jokatzerik ez eta Madalen Soron jokatu zuten. Pasakan kontzejupean eta gainera aste osoan ikusgai izan den joko zuzenen erakusketari esker, Pasaka eta Boteluzearen nondik norakoak ezagutu ahal izan dituzte bertaratu direnek. Boteluzean haitzen zienian, gure menditan, menditan hor pelotan bakarrik ez zian haitzen. Hor izaten zen pilota zoron lekuak kokakune berezi batian kokatu egoten zen, nunda bailara diferentetako jendeak biltzen zen aragora, han soinua, musika eta dena izaten zen. Eta apostu latzak bai. Orduan, udalak beti nundik eta handik dirua ateratzeko asmotan apostua nolabait ere zergaren bitartez ezatzen zituen, grabatzen zituen. Eta pilota zoroko mundu hori eskapo egiten ziren disko bat. Orduan, iritsi izan momentu bat Oiartzunen behintzat debekatu intzula pilota zorotan pelotan ari zira. Eta horri esker dauzkagu dokumentatuak pilota zoroak, badakigu nun zeuden eta debekuak garbi esaten duelako nun zeuden pilota zoroak eta ze pilota zoro ziren. Orduan bakarrik plazakua onartu zuen, eta beak hori kontrolatzen zuen eta hor zergak eta aplikatzen zituen. Badaude apostu batzun dokumentatuak, apostu famosuak Iparralde hegoaldeen kontra, Lapurdi Gipuzkoan kontra, 5.000, 8.000 olako zifrataz hitz egiten da. Baina apostuak ikeragarriak, jendeak juten mentzan askotan behiakin eta apostu ikea, behia ematen eta basarreia galdutuak eta pixka bat estropadetan entzundako kontu antzekuak. Boteluzia ez da bakarrik hemengo jokoa, Boteluzian mundu osoan jokatzen da, bai Valentzian, Jarles izeneko jokoa da, bai Lanzaroten konserbatzen den pelotamano jokoa,
eta Europako hainbat eta hainbat lurraldetan, bai Belgikan, Holandan, Frantziako Pikardian, iparraldean, gero Italian, Toskanan, Ligurian, eta bar, eta gero Ameriketan. Mexikor eta Ego Ameriketako eta lurralde horietan, jokatzen dute joku berberau, gure boteluzia, araua berbera dira, jokoaren kontzeptzioa ere bai, pilotalekua, hau da plaza, kalea, karrikak, dena da berdin-berdina, aldatzen dena da, behar bada pilota, ez da. Eta gure lasoa da boteluze joko hau edo modalitate berbera, bakarrik guk eskularruz jokatzen durula lasoan eta hemen eskuz. Hier is het Keersen, je rekent de bal het gaat on. And you jerk it out. Daniel Liesinger met de vallen. Hij denkt dat het goed is, maar de bal zit. En ten mooie op Salice is. Mario kan alle dieren slaan. Maar hij zal wel moeilijk wegwezen dat Daniel het met Batzutan dut pentsatzen dugu dudarera hemen edo euskal pilota dela pilota bakarra edo hemen konserbatzen dela bakarrik pilota eta nik beti adibide berbera jartzen dut eta Holandan eta nik gainera ikusi dut. Holanda pilota partida batean 12.000 ikusle, 12.000 persona elkartzen dira pilota partida bat ikusteko. Orain dela gutxi, orain dela aste pare bat, bastango taldea, egonda han Valentzian, Europako kluben arteko txapelketa, boteluzeko kluben arteko txapelketa jokatzen, eta han zeuden bai Holandako taldeak, Belgikakoak eta Italiakoak, Frantziakoak, Valentzia, Alicantekoak ere, eta bueno, ja bigarren aldiz parte hartu dugu txapelketa horretan. Eta, ze maila ematen dugu? Ba bueno, kirolaren aldetik ez egiarratean ez oso onak, kontutan hartu behar da, hau ez dela guk urte osoan jokatzen dugun joko bat, baizik eta tarteka hartzen dugu, txapelketa horietan parte hartzeko, baina eta bertze aldetik kontutan hartu behar da, hor parte hartzen duten eta jokalariak gehienak direla profesionalak, bai Belgikakoak, Holandakoak, Valentziakoak, Pikardiakoak ere bai dire profesionalak, eta beraietan badituzte beren torneoak, beren ligak, eta urte osoan dabiltza joko hortan. Manuel Lekuona urtsaile da ezpairik gabe joko zuzenetan gehien nabarmendu zen Oiartzuarra. Urrezko pilotaririk handienetakoa izan zen. Gitarra jole, bertsolari, pilotari. 1851 urtean pilotaririk onenaren sari eman zioten Urruñan. Figura asko izan du da, batez ere joko zuzenetan, famosuak, Valentzia izugarriakin dituztenak, apostu bereziak, danetatik dago gure pelotaren historian. Baina agian ezagunena Urtsaile izango da. Urtsaile izan zen izugarrizko pelotaia. Lasuan ibili izan, geho errebotea sortu zanean, errebotea pasa zen eta pasakan ere ibiltzen zen. Hortaz aparte behar ere bersolari genuen eta oso gizon okurrentea eta etorri izugarrikoa. Baina pelotari bezala ere historia pasa da, pelotari gaundinetako da bezala, Euskal Herriko historian, ez bakarrik Oiartzungo. Behin jokatu da dagoela beste baten bizkarren gainean, arrekonkon esango genuke, errebotian, apostuan, eta galdu intzula, baina beti kulpa zaldiai botatzen ziren. Agur jaunak agur terdi. Ez dakigu ziur Urtsaileek asmatu dutezun Aru jaunak, edo entzun dutezun ifarraldian, agian zubero aldian esaten dute batzuk, baina beak ekarrizun behintzat kantu hori, eta beak zabalduzun gure artean. Zea bada, pelota kantua da desafio baten ondorioz kantatutako zea bat, abesti bat, eta gero diputazioak hartu zuen ere zerti bezala eta gaur egun beste zentzu bat dauka, baina pelota kantua da hori. Eta Urtsailek
eskubetuta, esaten dute partida bat jokatu zula eta jende asko bere alde jokatu zula dirua eta bea galdu intzula eta gero agur bezala eta diskulpa bezala bota hotezun kantu hori. Hor jaunak eta jainkua aipatzen da, baina jainkua behai esaten mentzioten goitizena bezala jainkua esaten mentzioten. Orduan hor baude gauz batzuk guaindik akabatu gabe ze esan nahi izan ditze horrekin eta baina behintzat beha iman bazaio kantu horren berri jakitea. Laxo elkarteko baztandarrak eta txost elkarteko Oiartzuarrak lehiatu ziren Pasaka eskularruz. Pasaka eskuz, Iruritarrak Oiartzuarren aurka. Oiartzungo kontzejupea famatua izan zen bere garaian Pasaka jokaleku gisa. Gaur egun, sarearen lotura uztaia bere lekuan mantentzen da iraganaren lekuko, kantxaren erdian, metro eta 20 zentimetroko altueran. Oiartzungo udalak debekatu egin zuen Pasakan aritzea udal plenoak egiten ziren bitartean. Pasaka da boteluzuaren antzeko joko bat, baina esango genuke eremu txikita sartua eta estalpera sartua. Batez ere bere indarrik handina hasi izan 17. gizaldian, gutxi gora bera, nun eta hasi ziren gure udaletxiak eraikitzen. Orduan udaletxien arkupetan Pasakan jokatzen zen. Eta hemen adibidez Oiartzunen badaukagu debekua. Lehenengo egunetik debekua zen Pasakan aritzea udala plenuan zeon bitartien. Han sortzen zen iskanbide zela eta. Oiartzunen oso kontzejupe ederra daukagu hortarako. Beste batzu txikiguak dira, adibidez Arantzakua. Arantzakua oso txikia da, baina han ere jokatzen zen Pasakan. Eta gaina horiek izan du dira, Arantzarrak, azkenak Pasakari eutsi diotenak. Orain dela 35 urte, hor Pasakan haitzen ziren eskuz oraindik. Baina hor bukatu zen eskuko Pasakan. Guantearekin edo eskularruakin hori nahiko sendo eta fuerte dago iparraldian. Trinketian jokatzen da, eta bazanaldia eskerpagetian ere irudunten. Oso ilusio hundilekin hartu dugu, zen aurten da, aurten hasi gea, baina froga bezala txapelketa herriko bat antolatu dugu, herri txapelketa bat, eta apuntatu dira gaztiak. Hemen herrian joko arbian eta errebotian haitzen ginen, eta halako batian elkartekoak esan ziguten, nola Pasakan eta hasteko idea zuten, eta nola hemen kontzejupean aurkitu zituzten hainbat garai bateko hainbat Pasakakin lotura duten ezaugarri, eta esan zuten, herriko txabelketa antolatu ertzela eta ia parte hartuko genuen, da hortaxetik parte hartu genuen, da gusto antzaibili ginen, da holaxe. Eta oso ondo pasatzen, joku esango nuke oso modernoa dela. Ez du eskuko minik sortzen, ez da indarrik bihar, baizik eta malguntasuna, eta behar da bista asko euki eta mugimentua azkarra izan. Ikusteko ere oso bizila da, eta batez ere guretzako antolatzailentzako estalpekoa da. Ez, hasiera batian mintzat gauza guztiz berria. Gero pixkanaka informazioa eta eman ziguten, eta hortikan zeo zerbait, bino zehoze bintzat oso berria gutzat. Naiz eta zarra den berez. Eskularruak garestillo eta lortzeko eta zailo, eta orduan pentsatu zuten elkartekoak eskuz, eskuzikia txapelketa hori. Eta hortatik eskuz hasi ginen, da eskuz seitze dugu, segi. Kuriosu da, askotan nola esaten dugun gu geuk, bai, tenisen bezala kontatzen dela. Tenis askoz gero oku da. Hola kontatzen zen, hemen arrazoi batzuk zeudelako. Sakia egiteko momentuan zer distantzia 15 oineta, 30 oinetan nola inbertzien sakiak. Hortik datuzte izen horien arrazoiak. Eta, joko hauek mantentzen dituzten, bere totalian. Zilhar finaren pare da pilotaria korpitza sanoeta zoari begia txerkatzen du leialki
plazan joka. Horiexek, joko zuzen horiexek dira gaur egungo pilota espezialitateen aintzindari oinarri sustrai eta Antxon Mendizabal, Tiburtzio Arrastoa, hainbat lagun badira hauei eutsi nahi